Gaixo goiz naiz eta erakutsiko dizuet gustatzen zaizkidan abesti guztiak. Haurtzaroko abesti bat. Es que tía, no sé, ahora mismo me has quedado así, geratu naz, como, ta zein da txikiko abestia. O sea, xalala, riki-riki. Bai, egia da, claro, sí. Burua guzti, bira-bira, ipurria, erdago gaizki. Zenda biziko kontzertua. Kaotiko. Gainera gustokoa dut pillo bat, joatean nahi nuen eta azkenean joan nintzen eta superrondo pasatu nuen. Tos da entzun el estribillo eta hori. Kotxean entzuteko abesti bat. Aukera berriak, hori da nire musika top. Osa, igual zaude un poco depre, doze, oze, bueno, depre eres, baina igual zaude un poco triste dota. Aukera berriak, eta gure bide burutzeak, dira aukera berriak, dira aukera berriak, aukera berriak. Eta parrandarako? Del perreo eta gauza hoiek, azkenean daltzatzekoak eta hoiek direnak. Mira que bien bailo, eta igual zaude egiten tontoarena. Zertzea gehiago? De diskoteka edo de txosnita? Ez, de txosna total. Zure kalimotxoa eukitzea hor eta ez dauka zer ikusirik azkenean diskoteka. A ber, joan naiz noizean behin lagunekin, porque beti ez dut egingo ni nahi dudana, baina egia da que batzutan diskotekan da, bueno, vale, hartzen badut mozkorra eta listo. Parran egoteko beto da txosna. Guilty pleasure bat. Zer da hori? Belmonte la de nola da. Cántame, me dijiste, cántame por el camino y a la sombra de tu cintura te encontré. Oparitu zidaten un karaoke de María Belmonte. Bueno, orain mundu guztiak daki. Maitasun kanta. Latzen, lastana hori da, bai, lastanarena. Hori maite minduta zaudenean eta entzuten duzula en bukle hor denbora guztian eta hori eta pio bat gustatzen, oza, azkenean gustatzen zait pio. Maitasunaren bila? Ez, orain oso lasainago. Yo soy tu gatita, tu gatita. Jarri beste bat, mesedes. Buklean duzun abesti bat. Es que me encantas tanto, que me dinas mientras canto. Se me pone cara tonta, niña, tú me tienes loca.